Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 17 da asteartea. Hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Gurutze Gorriaren aurrean esku hartze sozialeko hitzarmenaren inpugnazioa salatu du LAB sindikatuak. Esteilas eta ELAS sindikatuek irakasleen konsolidazioa bermatzea eskatzen diote Nafarroko Hezkuntza Departamentuari. Bizitzaren erdiguneko zainketak eta politika publikoak Nafarroko gobernuaren zaintzarako itunak programaren apustua. Bideo batek frogatu du ahotsa.infoko kamerari baten aurkan udaltzaingoak jarritako salaketa falsoa dela. Nafarroko gobernuak foru erkidegoan bizi diren emakume afrikarren ahalduntzea bultzatzen du. Nafarroko 38 upaltegi probeinen parte hartu dute Alemaniako Düsseldorf hirian ospatzen den nazioarteko ardogintzako hitzordu nagusian. Nafarroko gobernuak €1.000.000 laguntzak emango dizkie toki entitatei transizio energetikora bideratutako jarduerak egiteko. Txibite lehendakariak Martzilan dagoen Exal enpresako unitatea eta prestakuntza zentroak inauguratu ditu. Iruñeko zenbait zubik badituzte jada hirian dauden 8 xaguzar espezietatik 300 babes kutxak, argan insektuak ehizatzen dituztenendako. Arrotxapeako karbonila zentro komunitarioak Coworkis udal programan parte hartzen dutenek diseinatutako birziklatze mini kontenedoreak izango ditu. Iruñako udalak Sarasate, Foruen plaza eta Konpainaren plazako eszenatokien ekoizpena zerbitzu teknikoak eta azpiegiturak lizitatzen ditu San Ferminetan. Maiatzaren 28an amaituko da berdintasuna sustatzen duten proiektuak egiten dituzten irabazi asmorik gabeko erakundei zuzendutako deialdirako eskabideak aurkezteko epea. Iruñeko udalak eta itxaropenaren telefonoak jarraibideak ematen dizkiete 65 urtetik gorako personei estresa kudeatzeko. Iruñeko udalak udaletxeko fatxada arkiztatuko du neurofibromatosia dutenei laguntzeko. Orokietako batailaren 150. urteurrena eta Gurutze Gorriaren lehen ekintza gogoraziko ditu Nafarroko artxiboak. Gurutze Gorriaren aurrean esku hartze sozialeko hitzarmenaren inpugnazioa salatu du LABek. 6 urteko borrokaren ondoren eta 2 urte negoziatzen ibili ondoren 2021ko urtarrilaren 8an LAB sindikatuak akordio historiko bat lortu zuen sektorea duintzeko eta hala Nafarroko esku hartze sozialaren lehenengo hitzarmen sektoriala sinatu zen. Estatuko OEIS patronalak, hau da ekintza eta esku hartze sozialaren arloko erakunde estatuko elkartea, hitzarmen hori salatu du 2022ko urte hasieran. Hori da, urte hasieran jakin genuen OEIS patronal estatalak jarri zuela esku hartze sozialeko Nafarroko hitzarmenaren aurkako salaketa eta gaur etorri gara bihar berez maiatzak 17 aurreikusita zegoen epaiketa. Azken momentuan bertan bera gelditu da, irailaren 28an izanen da, eta gu uste dugu arriskuan jarraitzen duela hitzarmena, eta horregatik etorri gara Gurutze Gorrira eta bihar Caritasera joango gara eskatzera hori, hitzarmena bizi-bizirik egon behar dela, langileen lan baldintzak defendatu eta respetatu behar direla, eta eskatzeko salaketa hori kentzeko. Gurutze Gorria gaur, bihar Caritas, bitxia hain zuzen izaera soziala daukaten erakundeek langileen kontra egitea. Bai, bitxia da, enpresak ez dutela inolako momentuan argudio ekonomikori jarri inpugnazioa hau mahai gainean jartzeko, esate dutena da trikimailu bat argudiatzen, berez ez genituela mahai osaketara edo mahai negoziatzailera gonbidatu eta bitxia da hau esatea bi enpresabek non aurre bilera guztietan egon ziren, zekiten zertan zegoen mobila guztia. Bitxia da ere patronal estatal honetan ere dagoela sekretario gitano eta sekretario gitano ere Nafarroako patronalean zegoela, eta orain etortzea kontu honekin guretzat oso kezkagarria da eta salatzen dugu hori. Lan hitzarmena sinatu zenean historikotzat jotzen duten, zer suposatu zuen edo suposatzen du langileendako eta zer suposatuko luke berriz ere erortzea?
bai, bazkenean sektore honetan historikoki, karidadetik etorri diren zerbitzuak izan dira, zerbitzu soziala gehiena privatizatuak daudela, sektore feminizatua, eta azkenean azken hamarkadetan oso kaltetua izan dena, oso lan baldintza prekario kaskarrak, soldata igoerari gabe, azken 10 urtetan KPI 10% igo zen eta langile hauek pobretutak zeuden zentzu horretan, ez zeuden osagarririk, ez gabekotasunik, ez txandakatasunik, ez antzinatasunik eta abarrez. Eta hori horrek suposatu izan duena, edo buelta eman dioguna da, azkenean soldata igoerak bermatu direla urtero, KPI-aren bermea ere izan dutela urte bakoitzeko, gero ere osagarri ezberdinak aurreikusten dira, urtero jardunaldia jaitsi, urtero porraldia igo, eta abar, eta hori hau guztia bertan bera gelditzea, iraganeko eszenatoki batera oso kezkagarria izango litzatekena, Steilas eta ELA sindikatuek irakasleen kontsolidazioa bermatzea eskatzen diote Nafarroako Hezkuntza Departamentuari. Hezkuntzak 776 lanpostu baino ez ditu iragarri, nahiz eta behin-behineko 6.000 irakasle dauden eta horietatik 4.300 ikasturte osoko kontratuarekin. Steilas eta ELA sindikatuek konzentrazioa egin dute Hezkuntza Departamentuaren aurrean kontsolidazioa bermatuko duen eskaintza publiko bat eskatzeko. Sindikatuek azpimarratu dute Hezkuntza Departamentuak egindako proposamena ez dela nahikoa. 776 lanpostu baino ez ditu atera nahi egonkortze prozesutara. Sindikatuen iritziz konsolidazioa bermatzeko eskaintza publiko horrek gutxienez 4.000 lanpostu esleitu eta Madrilgo gobernuak inposatutako neurriak gainditu beharko lituzke. Gauzak horrela sindikatuak aurreratu dute konsolidazioaren aldeko mobilizazioak eta ekimenak bultzatzen jarraituko dutela. Egonkortzeko salbuespenezko hautaketa prozesuen kasuan, Nafarroko gobernuko ordezkariek ostiraleko mahai orokorreko bileran adierazi zuten ez dutela gaindituko Madrilek inposatutako araudia. Steilas eta ELA sindikatu diote bide horretatik ez dagoela konsolidazioa bermatzerik. Konsolidazioa bermatzea eskatzen diote Nafarroako Hezkuntza Departamentuari. Hezkuntzak 760 lanpostu baino ez ditu iragarri, nahiz eta behin-behineko 6.000 irakasle dauden, horietatik 4.300 ikasturte osoko kontratuarekin. Steilas eta ELA sindikatuek konzentrazioa egin dugu. Hezkuntza Departamentuaren aurrean konsolidazioa bermatuko duen eskaintza edo enplegu publikoaren eskaintza bat eskatzeko. Sindikatuek azpimarratzen dugu Hezkuntza Departamentuak egindako proposamena ez dela nahikoa. 760 lanpostu baino ez ditu atera nahi egonkortze prozesuetara. Sindikatuen ustez, konsolidazioa bermatzeko epe horrek gutxienez 4.000 lanpostu esleitu eta Madrilgo gobernuak inposatutako neurriak gainditu beharko lituzke. Gauzak horrela, sindikatuek aurreratzen dugu konsolidazioaren aldeko mobilizazioak eta ekimenak bultzatzen jarraituko dugula. Egonkortzeko salbuespenezko hautaketa prozesuen kasuan, Nafarroako gobernuko ordezkariek ostiraleko mahai orokorreko bileran adierazi zuten ez dutela gaindituko Madrilek inposatutako araudia. Steilas eta ELA sindikatuek diogu bide horretatik ez dagoela konsolidazioa bermatzerik. Honi dagokionez, hauxe da bi sindikatuok egiten dugun irakurketa. Nafarroako hezkuntza publikoan behin-behineko 6.000 bat irakasle daudela kontuan izan da, horietatik 4.300 ikasturte osoko kontratuarekin, departamentuak eskainitako lanpostu kopuruarekin behin-behinekotasuna ez da inolaz ere 8% jaitsiko. Ez da beraz, Europak agindutako jarraibiderik beteko. Eta irakasleek pairatzen duten 50% inguruko behin-behinekotasunaren mailak kronifikatzen jarraituko du. Hezkuntza Departamentuak bere eskuduntzak defendatuko ditu paiko irakasleak egonkortzeko, ez ordea gainerakoen kasuan. Horren ordez, Madrilen onartu den hautatze prozesuaren inguruko araudia aplikatuko du. Araudi honek behin-behinekoen konsolidazioa bermatzen ez duen arren, Hezkuntza Departamentuak alde bakarreko erabakiak hartzen jarraitzen du, sindikatuekin negoziatu gabe. Hau horrela, Steilas eta ELA sindikatuok beste behin ere Hezkuntza Departamentuari honako eskaerak egiten dizkiogu. Marko arautzaile propioa eta hezkuntza eskuduntzak defenda ditzala. Ez dezala onartu Madriletik inposatutako errege dekretua, ez da beste legerik ere. Ez baitute konsolidazioa bermatzen. Hezkuntza publikoko langileen ordezkarioekin konsolidaziorako prozesu bermatzaileak negozia ditzala. Meritu lehiaketa lehen etxiz.
konsolidazio prozesu hauek bi elementan oinarritu behar dute. Batetik, lanpostu kopuru nahiko izan behar dute, gutxienez 4.000 lanpostu. Eta bestetik, prozesuak izan behar ditu irakaslea konsolidatzeko behar diren ezaugarriak. Hau da, oposizio lehiaketa izatekotan, oposizio fasea ezin da baztertzailea izan. Eta oposizio lehiaketan zein meritu lehiaketan, kidegoan lan egindako denbora izan behar du erabakiorra. Bizitzaren erdiguneko zainketak eta politika publikoak, Nafarroako gobernuaren zaintzarako itunak programaren apustua. Programari erakunde publikoak, pribatuak eta tokikoak atxiki ahal izango zaizkio, bertan zainketen kontzeptua eguneratzen da, bizitzaren iraunkortasunerako dimentsio zentrala emanez. Con este nuevo programa que iniciamos. Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bitartez Nafarroko Zaintzarako Itunak programa aurkeztu du. Bertan foru ituna eta zaintzaren aldeko tokiko itunak abian jartzeko gobernu hau duen borondatea eta konpromisoa agerian utzi da. 100 persona baino gehiago bertaratu dira topaketa hortara, bertan hainbat profesionalek programaren edukia sakondu eta garatu dute, eta programak nola eguneratzen duen zainketak terminoren kontzeptua ikuspegi globalago eta zentralago batekin bizitzaren iraunkortasunerako eta emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasun eraginkorra lortzeko. Remirez Nafarroko gobernuko lehendakaritza berdintasun eta barne kontseilaria eta Eba Isturiz, Nafarroko Berdintasun Institutuaren zuzendari gerentarekin batera egin du topaketaren hasiera ekitaldia Baluarten. Remirez kontseilar bere hitzaldian nabarmendu duenez, programa aitzindaria da emakumeen eta gizonen arteko berdintasun politika publikoen esparruan zaintza sistema unibertsala baterantz aurrera egiteko. Zaintza sistema publiko sendo eta unibertsala baterantz, zaintzak behar bezala bultzatu gabe emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortu ezinezko desioa izaten jarraituko du esan du. Bideo batek frogatu du ahotsa.infoko kamerari baten aurka udaltzaingoak jarritako salaketa faltsua dela. Ahotsa.infoko kamerari batek Inigo Urduña alegazioak aurkeztu ditu Iruñeko udaltzaingoak bere aurka jarritako zigor baten aurka. Gazte komunisten ekintza bat grabatzeagatik agenteari egia ez esatea leporatuz eta polizia salatzaileak dokumentu publikoak falsutzearen delitua dagoen argitzeko ikerketa bat abiarazteko eskatuz. Gazte komunistak taldeak espekulazioaren aurkako protesta ekintza bat egin zuen Iruñako Igezinen agentzia batean, bertaratu ziren udaltzainek ahotsako kamerari atxiki eta identifikatu zuten eta ohartarazi zioten polizien irudiak argitaratuz gero mozal legea oinarri hartuta salatuko zutela. Azkenik Urduñak salaketaren jakinarazpena jaso zuen eta polizia atestatuan egiaztatu ahal izan zuen 734 agenteak gertakarien kontakizuna egiten zuela, baina ez zetorrela bat errealitatearekin. Udaltzaingoak zioen ahotsa.infoko kazetariak mugikorrarekin filmatu zituela agenteak, eta ohartarazi ziotela irudiak sare sozialetan ez argitaratzeko, baina ez ziela jaramonik egin agindu hoiei eta zera esan ziela agentei hitzez hitz ez zait ezer gertatuko eta zuen arau Espainiarrekin garbitzen dut ipurdia. Salaketan 734 agenteak oharretan adierazi zuenez gertakariak indarkeriaz mehatxuz edo larderiaz gertatu ziren, aurpegia estaltzen duen jantzia erabili zen eta ezin izan zen identifikatu. Egia esan, protesta guztiz baketsua izan zen eta ez zen inolako istilu larriri gertatu, ahotsa.infoko kamerariak gertakariak grabatu besterik ez zuen egin. Kazetaritza lanaren parte gisa eta polizia agentekin lankidetzan aritu zen bere burua identifikatzeko. Inoiz ez zien poliziei salaketan azaldutako moduan hitz egin eta hori egiazta daiteke Urduñaren bideokamerak 734 agenterekin izandako elkarrizketaren audioa grabatu zuelako. Iruñeko udaleko herritarren segurtasunerako arloan aurkeztutako alegazioetan Inigo Urduñak erabat ukatzen ditu egozten zaizkion gertakariak eta ziurtatzen du ez dela egia agenten intimitatearen aurkako atentatuak egin dituen argazki edo grabazioak egin dituenik eta arriskuan jarri dituenik ezagutu ahal izan direlako. Bideoa aurkezten du zeinan frogatzen den ez zuela esan ez zait ezer gertatuko eta ipurdia garbitzen dut zuen arau Espainiarrekin ez da antzekorik ere
eta esaten du agentea gezurretan ari dela. Peligro porque podrían haber sido reconocidos. Nafarroako gobernuak foru erkidegoan bizi diren emakume afrikarren ahalduntzea bultzatzen du. Santos kontseilariak lankidetza hitzarmena sinatu du Kairaba elkarteko presidentearekin generoko eta kulturarteko jarduerak sustatzeko. Nafarroko gobernuak foru komunitatean bizi diren emakume afrikarren ahalduntzea bultzatu eta sustatuko du. Kairaba emakume elkarte honek egiten dituen jarduerak eta programa babestuz. Halaxe jasotzen du Nafarroko gobernuko migrazio politiketako eta justiziako kontseilari Eduardo Santosek eta Kairabako presidentea Oumol Kairatik. Nafarroko jauregian sinatutako hitzarmenak. Zehazki Nafarroko gobernuak dental programa babestu eta finantzatuko du. Hitz horrek Mendebaldeko Afrikako hizkuntzetako bat esan nahi du. Parte hartzen dugu eta elkarrekin hartzen gara. Programa honen bidez, gizartaratzea kulturen arteko bizikidetza eta batez ere Afrikako emakumen eta bertako emakumen artean arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako borroka sustatu nahi da. Nafarroan bizi diren Afrikako hainbat herrialdetako emakumeek garatutako programa honek elkarrizketa eta sensibilizazio ireki ahal izateko jarduerak egin nahi ditu. Nafarroan benetako bizikidetza lortzeko helburuarekin migratzaileek dituzten oztopo ugariei buruz. Emakumentzat eta emakumentzat pentsatutako programa da genero eta kultur arteko ikuspegitik. Garatuko dituen jardueren artean honako hauek daude. Afrikari buruzko irakurketa klub bat antolatzea emakumezkoetan eta emakumeari eta lidergoari buruzko jardunaldi batzuk abiaraztea. Gainera, gastronomiaren bidez, esperientziak trukatzeko talde bat egitea, kultura arteko jarduerak erraistea, funtsezko zereginetan personei laguntzea eta kulturarloko hainbat jarduera sustatzea aurre ikusten da. Nafarroako 38 upeltegik ProWinen parte hartu dute Alemaniako Düsseldorf hirian ospatzen den nazioarteko ardogintzako hitzordu nagusian. Gomez kontseilaria azokara joan da Nafarroako ardoari babesa emateko aurtengo edizioan upeltegi gehiago baitaude. Nafarroko 38 upaltegi ProWine 2022an elkartu dira Düsseldorf hirian maiatzaren 17 arte ospatzen den nazioarteko ardogintzako hitzordu nagusian. Pandemiaren ondorioz 2 urtez geldirik egon ondoren, aurtengo azokak Nafarroko upeltegien presentzia handiena izan du. Horietako 18 Nafarroko jatorri deituraren estandean. Nafarroko jatorri deituraren kontseilu arautzailea Intia Reino Gurmetekin lankidetzan sustatu duen stand batekin joan da azokara eta 18 upategi hartzen ditu. Grupo Vitiliales Viñedos de calidad, Bodegas y Viñedos Alzania, Viña Aliaga, Bodega de Sada, Bodegas Piedemonte, Bodegas Vega del Castillo, Bodegas Marqués, Bodegas de Montecies. Hain zuzen ere Nafarroko jatorri deituraren estandean jarritako enotekan Itziar Gomez, landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariak, Nafarroko upaltegiei laguntzeko Düsseldorfera joan denak pozik hartu du ProWine azokaren ediziotan Nafarroko ardo ordezkaritza altuna izan duen edizio izan delako. Eta pozgarria da ikustean Nafarroko upategien ordezkaritzain garrantzitsua izan dela, gure ardo azoka espezializatuan gure produktu azokak eskaintzen duen gorakadarik handiena adierazi du kontseilariak. Kontseilariak gainera topa egin nahi izan du, garnatxa matxarekin eta azokan dauden ardogilei zorionak eman. Topa honekin azoka on bat opa nahi die Düsseldorfera etorri diren Nafarroko opategiei. Eta zorionak gaur hemen zaudeten ardogilei zuen aleginagatik eta konpromisogatik eta azokara ekartzen dituzen ardoen kalitateagatik adierazi du kontseilariak. Nafarroako gobernuak €1.000.000 laguntzak emango dizkie toki entitateei trantsizio energetikora bideratutako jarduerak egiteko. Eskaerak gaurtik aurrera egin daitezke eta diru laguntza horiek MOVSIRU planari gehitu behar zaizkio €145.850 beste emakila bat egin baita. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuak industriaren, energiaren eta proiektu estrategikoen zuzendaritza nagusiaren bitartez €1.000.000 laguntzak deitu ditu toki erakundentzat, transizio energetikora bideratutako jarduerak egiteko. Laguntzak ekainaren 15 arte egun hori barne eska daitezke Nafarroko gobernuaren atariko izapiden katalogoko fitxan.
Diru laguntza horiek klima krisiari aurre egiteko abian jarriteko neurri sortari gehituko zaizkion. Hoien artean mugikortasun eraginkor eta jasangarrirako pizgarrien programa dago, eta horren beste emakida bat eginda, 155.850 eurokoa Next Generation funtsetatik. Toki erakundentzako laguntzen kasuan 3 jarduera ildo finantzatu nahi dira. Lehenengoaren helburua eraikin publikoko kanpoko eta barruko argiteria publikoko instalazio berritzea da, eta 300.000 euroko aurrekontua du toki erakundentzat, eta beste 300.000 euro 500 biztanletik beherako toki erakundentzat. Bigarren lerroa energia berriztagarrien eta eraginkortasun energetikoaren proiektuak idaztera bideratuta dago, eta 100.000 euroko aurrekontu du proiektu mota bakoitzerako. Azken lineak 200.000 euroko aurrekontua du eta energia komunitateak eratzen laguntzea du helburu. Txibite lehendakariak Martzilan dagoen Euskal Enpresako IGB enpresa unitatea eta prestakuntza zentroa inauguratu ditu, 2 proiektuen garapenak Nafarroako gobernuarekin lankidetzan enpresen lehiakortasuna eta enpleguaren kalitatea hobetu nahi ditu. Nafarroko gobernuko lehendakariak Martzilan dagoen Euskal Enpresako enpresen unitatea eta lanbide heziketa dualeko eskola inauguratu ditu. 2 proiektu horiek Nafarroko gobernuarekin lankidetzan jarri dira abian eta enpresen lehiakortasuna hobetzeko eta enpleguaren kalitatea handitzeko helburua dute. Lehendakaria Alfonso Antoñanzas, Euskalkeko zuzendari nagusi eta Daniel Antoñanzas, zuzendari kudeatzailea izan ditu lagun bizitan. Eskerrak eman dizkio enpresari lurralde kohesioaren eta Nafarroa garatzearen alde hartutako konpromisogatik bere prestakuntza zentro abian jartzean. Izan ere, presidentearen arabera, lan merkatuak eskatzen dituen parametroen arabera diseinatutako prestakuntza da desberdintasunaren arraila murrizteko palanka nagusia. Gainera, positibotzaio du Euskalen enpresako unitatea martxan jartzea, enpresak lehiakorrago izateko aukera izango baitu, baina ekosistema berritzaile osoari ere mesede egingo baitio, indartsuago eta eragargarriago izango baita talentu erakartzeko. Lehendakariarekin batera ekitaldian izan dira garapen ekonomiko eta enpresarialeko eta eraldaketa digitaleko kontseilaria Mikel Irujo eta Juan Cruz Zigudos aurren ezurren. Nafarlan Sare, Nafarroko enplegu zerbitzuko zuzendari gerentea ere bertan izan da Miriam Marton. Iruñeko zenbait zubik badituzte jada hirian dauden 8 saguzar espezietatik 300 babeskutxak, argan intsektoak eizatzen dituztenendako zehazki. Asmoa da aurre egiteak izakientzat onuragarri diren eta biodibertsitatea sortzen duten babestutako espezie horien habitat naturalen desagerpenerako. Iruñeko udala udaberri honetan saguzarrendako 10 babeskutxa instalatzen ari da Iruñeko 3 zubitan. Zubiek ezaugarri komun bat dute, ez daude argiztaturik eta hortaz gauez ibiltzen diren ugaztun horiendako babesleku egokiak dira. Uholdetan kalteak ekiditeko kutxak oso altu kokatu dira eta horretarako udalari lagundu dio Nafarroko gobernuko oian zaintzaren Nafarroko altueran esku hartzeko taldeak. Jarduera honen helburua da errazago izan dadila Arga ibaian insektuak egizatzen dituzten saguzarren populazio finkatzea eta konserbatzea. Ekimen horrek honako espezie hauek lagunduko ditu: saguzar arruntak, kabrerakoa eta ur saguzarra. Kutxak zubien alboetan jarri dira. Haien egitura aldatu gabe saguzarrendako bereziki diseinatuta daude eta ez dute mantentze lanik behar. Aurre ikusten da babeskutxen okupazioaren jarraipen egitea hurrengo urteetan eraginkortasuna egiaztatzeko. Animalia horiek kiropeptoroak dira, ezagutzen duten ugaztun talde primitiboenetako bat, izen zientifikoa Kiro eta pteros hitz greziarratik dator, beraz hegaldun eskuak dituzten animaliak dira eta hainbat ezaugarri dituzte besteak beste, oso ugalketa motela izatea. Kume bakarra dute eme eta urte bakoitzeko. Haien populazioa murriztu da azken hamarkadetan hainbat giza faktore direla eta. Nekazaritza eta basogintza intensiboa, pestiziden erabilera, haize sorgailuak, eragozpena, babeslekoak suntsitzea eta bar. Gainera, hirietako eraikinen, harresien eta beste eraikin batzuen zahar berritze lanek animali horiek egon zitezken hainbat toki desagerrarazi dituzte. Hori da hain zuzen ere Iruñeko udalaka babeskutxak jartzeko ekimen hori egitera bultzatzen duen arrazoietako bat.
Isolatutako, xaguxarrendako eta koloniendako babesleko emanen dute eltxo populaziok ugariko eremutan. Arrotxapeako Karbonilla Zentro Komunitarioak Cowork Kids udal programan parte hartzen dutenek diseinatutako birziklatze mini kontenedoreak izango ditu. Cowork Kidsen jardueretan landutako garapen jasangarriko helburuei buruz hautatutako proposamenetako bat da ekimena. Arrotxapeko Karbonilla Zentro Komunitarioak Cowork Kids udal programan parte hartzen duten aurrek diseinatutako birziklatze mini kontenedoreak izango ditu gaurtik aintzinera eta bereziki pensatuta egongo dira txikienek ingurumenaren zaintzan eta ingurunearen konserbazio garbian parte hartu ahal izan dezaten. Birzikletzaren munduko egunarekin bat eginez, Maria Caballero Gizarte Zerbitzuetako zinegotziak aurrentzako edukiontzi horiek Karbonilla Zentroan jartzen lagunduko du. Ekitaldian Cowork Kids talde batzuk izango dira. Edukiontzi berri horiek txikienen artean erabiltzea erraisteko txikiagoa dira, eta Santu Zelai Zentro Komunitarioko Cowork Kids taldeak diseinatzen ditu, plastikozko, paperezko eta gainerazko ontziak birziklatzeko 3 gela dira. Ohiko edukiontzia baino irudia atseginagoa eta divertigarria dutenak. Orain aurkezten ari diren ekimena iazko Cowork Kidsen aste zainduko kanpamenduan hasi zen, orduan 130 aurrek 13 proposamen sortu zituzten hiria hobetzeko garapen jasangarriko helburuei buruz. Iruñeko udalak Sarasate, Foruen plaza eta konpainiaren plazako eszenatokien ekoizpena, zerbitzu teknikoak eta azpiegiturak lizitatzen ditu San Ferminetan. Era berean, hainbat ekitaldiren sonorizazioa lizitatzen da hala nola txupinazoa, entzierroak, gaixoni edo protokolo ekitaldiak udaletxean. Iruñeko udaletxeko tokiko gobernu batzarrak laguntza kontratua onartu du Sarasate pasealekuan konpainia plazan eta Foruen plazan San Ferminen kontzertuak egiteko beharrezkoak diren produkzio zerbitzu tekniko eta azpiegitura eszeniko eta osagarrietarako. Kontratuak udaletxearen inguruan eta inguruetan egiten diren ekitaldien sonorizazioa barne hartzen du, eskaerak aurkezteko epea zabalik da kontratua Nafarroko kontratazio atarian argitaratzen denean. Aurrekontua 209.027 eurokoa da eta 4 lotetan lizitatzen da. Maiatzaren 25ean amaituko da berdintasuna sustatzen duten proiektuek egiten dituzten irabazi asmorik gabeko erakundei zuzendutako deialdirako eskabideak aurkezteko epea. Deialdiak 159.500 euro ditu eta 2 modalitatetan banatzen da proiektu bakoitzerako eskatutako aurrekontuaren arabera. Iruñeko udalak diru laguntzen deialdi egin du emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko proiektuak egiteko. Irabazi asmorik gabeko erakundentza dira eta 159.500 euroko aurrekontua dute. Maiatzaren 25ean bukatuko da deialdi horretarako eskabideak aurkezteko epea. Deialdi horrek emakumeen elkarte, kolektibo feministek eta beste erakunde batzuek egindako jarduerei laguntzeko tresna izan nahi du. Helburua da genero berdintasunaren, balio aldaketaren, emakumeen eta neskatoen ahalduntzearen aldeko jarduera finantzatzea bizitzaren eremu guztietan. Zainketen balio handitzea eta emakumeen eta nesken aurkako indarkeria desagerraraztea edozein adierazpenetan. Emakume eta neska guztien herritartasun eskubideak erabat erabiltzea erraistuz. Iruñeko udalak eta itxaropenaren telefonoak jarraibideak ematen dizkiete 65 urtetik gorako pertsonei estresak kudeatzeko. Zabalik dago jada ekainean zehar egingo diren doako tailerretan izena emateko epea. Iruñeko udalak eta itxaropenaren telefonoak ekainean zehar 65 urtetik gorakoei psikologikoki laguntzeko martxan jartzen ari diren tailerren edizio berri bat eskainiko dute. Pandemiak bere bizimoduan dituen ondorioak arintzeko. Oraingo honetan saioak 2 ordukoak izango dira astero eta estresa kudeatzeko moduari buruzkoak izango dira. Izen ematea debalde da eta plaza kurrenkeraren arabera emango dira 948 telefonoan. Saioak Agoizkaleko 9. zenbakian emakumeen etxearen bertan dago egingo dira eta ekainako astearte goizetan 10:00-tik 12:00 eskainiko dira. Tailerren txanda hontan hainbat gai jarriko dira mahai gainean, hala nola pentsamenduek estresari nola eragiten dioten eta hoiei aurre egiteko jarraitu beharreko bideak. Hoien artean erlaxazio tekniketan sakondu da, honako galdera hauei ere erantzungo zaie.
zer egiten dut fisikoki lasaitzen naizenean, baina ez mentalki, edo zer ohitura izan behar ditut bizimodu osasungarria izateko, eta jarraibideak emango dira oreka mentala lortzeko edo denbora modu ezin hobean kudeatzeko. Tailer horiek iaz udalak eta itxaropenaren telefonoak adinekoi laguntza psikologiko emateko programa bat garatzeko sinatutako lankidetza hitzarmenaren ondorioz jarri ziren martxan. Zehazki 4 ardatz lantzen dira bertan, ongizate pertsonala, pertsonen arteko komunikazioa, estresaren eta depresioaren kudeaketa. Iruñeko udalak udaletxeko fatxada argiztatuko du neurofibromatosia dutenei laguntzeko. Maiatzaren 17 eta 22 kolore urdin eta berdeek alterazio genetiko horiek adierazten dituzten 2 gaixotasun mota gogoraraziko dituzte. Iruñeko udalak neurofibromatosia dutenei laguntzeko udaletxeko fatxada argiztatuko du maiatzaren 17 eta 22 kolore urdin eta berdean. Bat motako neurofibromatosiaren nazioarteko eguna ospatuko da, haurtzaroan atzeman ohi den 17 kromosomaren alterazio batetik datozen gaitz bat. Igandean hilak 12 fatxada kolore beretan argiztatuko da berriro, gaixotasun horren 2. mota gogoratzeko. Neurofibромatosia motak nahasmendu genetikoen multzo bat dira, nerbioren ehunean tumoreak sortzea eragiten dutenak. Tumore horiek nerbio sistemako edozien lekutan gara daitezke ganunean, bizkarrezur muinean edo nerbioetan. Sintomak maiz arinak izaten dira. Tumoreak ez dira minbiziak izaten, baina batzutan gaiztotu egin daitezke. Neurofibromatosiaren konplikazioak honako hauek izan daitezke: entzumen galera, ikasteko ezintasuna, bihotzeko eta odol odietako arazoak, kardiobaskularrak, ikusmen galera eta min handia. Estatu espainolean neurofibромatosia duten 15.000 gaixo inguru daudela kalkulatzen da eta 2,5 milioi inguru mundu osoan. Eta elkarteak gogorarazi duenez, une honetan ez dago behin betiko tratamentu onarturik, baina etorkizun handiko hainbat saiakuntza kliniko egiten ari dira. Orokietako batailaren 150. urteurren eta gurutze gorriaren lehen ekintza gogoraraziko ditu Nafarroako artxiboak. Maiatzean ikusgai izango den mikroerakusketan gudarekin lotutako hainbat dokumentu ikus daitezke. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak maiatzerako mikroerakusketa eskaintzen du Orokietako batailarekin 3. karlistaldarrekin efemeride honen 150. urteurrena betetzen denean, eta gurutze gorriak guduz zelaian zaurituei laguntzeko Espainian egin zuen lehen esku hartzearekin lotutako zenbait dokumentu ageri dira. Hain zuzen ere, mikroerakusketa hontan hainbat dokumentu erakusten dira abertze, Moriones generalaren gudu hontako garaipenari buruzko inprimatutako zatiak. Moriones generalen korrespondentzia Orokietako markez gisa, Filipinetako gobernadore izan zen garaian. 1874an Iruñan Espainiako gurutze gorriaren lehen probintzi batzordea eratzeari buruzko dokumentuak eta elkarte horretako bandera egunaren ongizatzezko eskariari buruzko berriagoak. Mikroerakusketa honek Orokietako guduaren 150. urteurrena du izenburu eta formatu txikiko erakusketa da, sarrera librea eta tebalde. Nafarroko Artxiboko Beko galerian egongo da zabalik maiatzeko egun guztietan, goizeko 10:00 ordubitara eta arratsaldez 5:00 8:00. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.